Hola, zuek, urte berrion, ze moduz? Bueno, urte berrion ja pixka pasauta dago. De hecho, ez dakit ondio hori esaten dan, edo noiz lagatzen dan esatiai urte berrion. Bueno, ongitorri, beste bideo batera, gaurkoa izango da, blog bat, asteburukua, gaur da ostirala. Dia ordu batek eta hogei, como superberandu ja, baina, bueno, agonez lanian, goizian, gero urtean aizerreko batzuk hitxera, tal, Pascual, eta ontsa Pascal, miren bat ezagut, ai ama, grabatzen neguan, eta hori. Supongo superrara ikusiko ez da zuela, hola, pañueluakin. Normalian ez dut erabiltzen, baina geixoak me encantan, orduan, pues, erabakio eta horten geixau erabiltzea. Eta, bueno, horrekin batera, aurtengo proposituak komentauko-entzuet. Mateo ez dala kristolotzia? Pues bueno, pues seguramente bai. Baina, bueno, dauzkat proposito bastante. Lortuko ditutela ez, seguramente ez. Baina, bueno, bentsat buruan eukitzia eta akordatzia horrek itxian. Lehenengoa da, hola, Napo, eskerrik asko, por tu aparición. Lehenengoa da, gutxienez, hilabetero 3 edo 4 aldiz, enzi, helburua da bost, baina gutxienez 3 edo 4 aldiz, hartziako etxian, porque, kezueko etxia daukat, erosin sosten gurazuek, eta karritatara ganemania eta hori dana, baina, pues ez dut erabiltzen, porque ega gustatzen. Tximaz ega gustatzen kotxe ez neban karnitatera, baina, bueno, total, ke hori. Hori da helburuetako bat, beste bat da kirol geixo bitxia, osea, pues nada, gure etxia. Otro día más. Zabaldua, tia! Hori, beste helburuetako bat da, kirola itxia. En plan, ez necesario arroen, venga, egunero jima, no sé qué, no sé cuántos, baina, bai, eukitzia presente, kirola itxia eta kirol geixo itxia. Eta horrekin batera, gutxio beratia. Sorpresa! Bak, egun zelakoan euskaldunak, eta pues hori. Eta hori, ontxo, bazkaltzera noian, era matxokin, eta gero noia, bueno, daukatlaneko bilera bat, eta gero goiaz, arrasatera koitxian, emagusera, nik eruan biotela koitxia, pues, por empezar, no, con eso. Eta gaur gabian dago arranuan Raimundo el Canastero, bueno, irudare. Eta hori ikusiko, bi Armani, eti guazen, eta bueno, torreko esatela. Eta hori gaur dauko bazkaltzeko sopia garbantzuekin, gure etxian dala super tipik, bueno, nire aman garbantzu daukaz, baina nik sopia eta gainera, jaten dut sopia, saldagabe, en plan, sikua gustatzen gat, mazakote, sí. Eta hori, eso os contamos. Totalmente mazacote. Tampoco es tanto, mira. Bueno, un poco. Un poco. Sopa es sopa, con caldo. Eso no es sopa. Eso es... ¿Qué? Eso, mazacote de pasta cocida. No, no es tipo macarrones. Bueno, hori, bazkaltzera goiaztela. Zuek, eta da, ostirala. Es que de verdad, declaraciones... Es que flipa Window, la verdad sea dicha. Es Gail, así que ondo. Ona, ¿Sí? bueno, kaixo lagunok. Zeinek esango zeban, atzaldeko... Hortik nahiko gaizki hartzen dauz. Ez dakit ze ordu dian. Zortziterdiak. Aldea gauza honetan egon zanik. Eskerrik asko. Ah, Berlin! Ah, que guai! Itxoine, neria dauka. Hola, zuek, hemen gareko hortan afaltzen, pizza eta itxoin. Eta, esta gente. ¡Qué bueno! Txikifobia, behitu. Eta kigu kantua zuek. Hola zuek, oina bai egonon, ze moduz. Bueno, daukat ahotza, en la mierda, dutxau inaiz, kurioso mesela, jantzi naiz, jantziot peto bat, kamezeta mangalustia eta jertzau. Ze bilbora goia ez da kresto noten beha dau. Ala eta beke iso jantzia naiz, porque guneiz kotxera hartzera atzuristako gauza batzuk eta kristo no eta tipo izostu indau gabian. Eta min nago, ze hau da, pues otxuria gure txian, neguan, txurru bat, gozaltzia. Evidentemente ez beti, normalian egandetan, baina bueno, gaur, me apetezia. Honek dia, banatu behar ditugun eskuberrixak. Osea, dia pegatinak ibaiz galdu kaji ondo meze. Pegatinak eta eskuberrixak, eta era eskuberri hori. Hau da, eskuberri bat. No sé, es muy raro. Estetikoa da, kuerria, oso ondo, erosi, bonua.
eta pegatak be. Oso nire outfitakin konjuntuan. Zuriak no bai, Ibai, zuriakin ez. ¡Aupa zuek! Esta gente está fatal. Yuji. Egunon, bueno, atzo nuan super kantauta, super otro nivel, eta etxera etorri nintzen usabaitu, desmakiau gabe ni nada, eta hori. Hola zuei, bueno, ja jantzita, jantzi dut outfit super basic bat, baina prakaketare super guai, dia super komoduak. Eta jaso dut kuartuak, eta tardadot como mogoion denbora, baina importantiena ez da hori. Hori ez da erakotzi notzuena. Erakotzi notzuena da, hau. Atzo ikusi zinuten ibili ginela banatzen eskuherrixak, eta eskuherrixa da, hau, que me parece una monada da, lore bat, ze da, Gazteon eskutik loratuko da udaberria. Orduan, loratuko da pues, una florecilla. Eta atzian daukamen, bueno, ez da, bai hor, Gazteon eskutik, datia, leso eta hor eskaneatzeko. Eta da super originala, porque ez da eskuherri karratu bat sin más. Eta gero pegatinak diela oso ni batezi hau. Eske koloriak barkatu eta hau, osea, txulisimos. Eta, bueno, ontxe ja, kuartua jasota eta pixkat makia bengo naiz. Eta, noia lengu zuen etxera, bazkaltzera, berenjena rellenaz. Eta goiaz, Gasteizera ikustera guazten. Así que, zuek be, gurekin etorreko zate. Haber dago nire arriola eta gurtzen duten. Outfit check. De chuliti. Cortiñac porque vestía que garbage me hacía. Ay, qué raro, men. En las alturas. Pero no. No me nire ama. Ay, coño. Napo. Bueno, pijamia jazte automitarte en cuanto que se mueve fuase. La hago que chica para mí, no sé cuántos, y luego Cristo, coño. Cristo nada. Cristo ez jatuko atia zabalutxu ez da bizer sartu eta gure lekua zeban superatzea. Osa, pista moduan izan dena, atzian en plan zunuten gira izan. Eta, zeban super guai, porque atzian ez pago minor, eta ginen subtitxura. Porque, bai, nire lego zinak eta nien, osea, bai inamaketan nien, garoketan nien, egura. Eta, pero, igual bai, bueno. Eta, gure ez dago izertu eta nos falta que cambiase. Igual ikixen ez dira lanak urte, baina beratzen eta orduan alde horretatik zeta bastante dago. Egon dira, Lea, Bosko, Zuri, Garasi, Kimetz, Gontzal eta Saioa. Eta guai, porque nire lehen guzinai Saioa le encanta, orduan, pues, más superposik. Eta, bueno, hori, ikusigo kontzertu eta ez nian espero, o sea, a ver, hau, pues igual ez neban izan bilak, porque lotzagabe, baina, sin más, ez neukan ikusita azkenengo kapitulu, orduan izan itxen dabe, momentu baten izan dabe, hau azkenengo kapituluan ikusiko zinuten aurrerapen bat, ez da zertari, mierda, tio, mierda. Eta kanto badak iruzun temazu badala gurra, oza, bidizuan badago, plan aurreko
Ose ikusi duzue hori, eta pentsu bat, temazo bat, en plan, ezako guztau jat. Inkrem, bizi ez. Eta bebe, guztau jat pila bat, sartu ganian, tipo, sarreria pasau dago, eskaneo dago, eta zibala jendia leku guztietan esaten, behitu, jumidez hortik, ez dakiz superondo indikatzen, hori, superondo. Eta gero, buelta benga bergarela, eta zema ez afaldut, aldo ditut gomortinak, eta gogen jantziot pijamia, eta jazta, eta gabon, eta hoxe da, urteko lehenengo bidizua. Urrengoan ikusiko da.